Imanol, nora zoaz horrela jantzita? Nora joango naiz ba? Lanera? Ez duzu jertxerik hartu behar badazpada? Bueno, kotxean badut bat. Eta behar badut hartuko dutura. Baina ez duzu termometro ikusi? 18 gradu daude eta goizeko 7 dira oraindik. Eta itxaron, badakizu eguerdirako berotu egingo duela. Haien, eta gainera huri hasten du. Imanol, soratuta zaude, eta zu maukamotzetan kalera. Jantziko duzu zira edo euritarako zerbait gutxienez. Bueno, usue nahikoa da, ezta? Eta jakin liteke zu nora zoazen horrela? Ez da Groenlandian bizi bagina ere. Nik nahiago dut horrela, tipula bezala. Gero, giroaren arabera, arropak irantziko ditut, banan-banan. Hotza pasatzea baino nahiago dut. Eta artiezko bufanda hori, nora daramazu? Ez da artilezkoa, kotoizkoa da. Eta ez da bufanda, udaberriko fularfin bada. Orain, goizean goiz, haize pixkat baldin badabil zer? Badakizu nireztarreak segituan atzematen duela oskir bikin bat baldin bada. Gainera, trenean aire egokitua jartzen dute. Eta hori oso arriskutsua da. Eta zenba jertxe daramazu gainean emakumea? Zu ikusi hutsarekin izerditan hasten naiz. Imanol, jertxe bat besterik ez. Hau berokia da, eta azpikoa nik imaukan luzea. Tira, goazen, berandutzen ari zaiguta. Eta txapela, ez duzu hartu behar, badazpada ere. Goazen, trenak ez dit eta itxarongo.